dinomagia eta 4 elementuen galtzea. Behin batean, denetan handiena zen erresuma batean, 4 dinosaurio berezi bizi ziren. Lurdino, Triceratops ona eta sendoa, Uradino, Baryonyx, Saltaria, ibaian bizi zena, Sudino, Tyrannosaurus Rex, ausarta eta distiratsua, eta Airedino, Pterodaktilo, arina eta azkarra. Egun batean, zeru osoa ilundu eta kolore guztiak desagertzen hasi ziren. Basoak gris bihurtu ziren, ibaiak kolorerik gabe, sua itzaltzen. Dinoek elkarri begiratu eta esan zioten kezkatuta. Kolorea galtzen ari gara, laguntza behar dugu. Laguntza, bai, laguntza. Orduan, ate magiko bat zabaldu zen eta gelako aurrak agertu ziren. Eta galdetzean, zuek zarete gure erresuma salbatuko duzuenok? Bai, baietz esan zuten. Orduan, abentura magikoa hasi egin zen. Ze beraien ekintza zirkuituekin eta beraien marrazkiekin, apurka-apurka, kolorea emango diote arazoak dituen mundu honi. Jarraitu balanean, oso ondo, animo! Triceratops, Lurdino, ona eta sendoa zan, belarrialea zan. Triceratops, Lurdino, ona eta sendoa zan, belarrialea zan. Triceratops, Lurdino, ona eta sendoa zan, belarrialea zan. Tyrannosaurus Sudino edo Tyrannosaurus Rex ausarta eta distiratsua zan. Aragialea zan. Airedino edo Pterodaktilo azkarra eta arina zen. Aragialea zen. Dino edo Baryonyx Saltaria, ibaian bizi zen. Aragialea zen. Sudino edo Tyrannosaurus Rex ausarta eta distiratsua zan, aragialea zan. Sudino edo Tyrannosaurus Rex ausarta eta distiratsua zen, aragialea zen. Pterodaktiloa edo Airedino, arina eta azkarra zen, aragialea zen. Lurdino edo Triceratops, ona eta sendoa, belarrialea zen. Hola! Hola! Gure dinosaurioak oso ondo mugitzen dire, hauek. Airedino, Pterodaktiloa, oso ondo.
Lur dino, ezta? Oso ondo. Triceratops. Oso ondo mugitzen dire, mantxo. Eta zuek dantzan, oso ondo. Eta Tyrannosaurus, eta Baryonyx. Oso ondo, saltoka, ederto. Gure dinosaurioak oso ondo dabiltza. Seguru kolorea berreskuratzen dugula guztion artean. Begira, ze marrazki politak. Kolorea berreskuratu dute dinosaurioek. Gure lanari esker, eta zirkuito eta gauza guztiei esker, kolorea berreskuratu dute. Eskerrik asko guzti hori, mila esker lanagaitik, eskerrik asko. Eta orain, laster haur hezkuntzakoen emanaldia. Espero dugu guztia gustatu izan, aurrengora arte, agur!